hemen dakagu gurekin Zigor Oleaga, Eleakeko kidea, herri arresitik atera dute, eta balorazio txiki bat eskatuko diogu. Nola bizitu duzu gertatu duena? Oraindik unkituta, negarrez hasi behar dut. Maitasuna borborka, erabakitasuna borborka, beldurra borborka, ze etorri dira astakile batzuen moduan, eta jendearen erabakitasuna eta hori, unkigarria. Gero estena oso gogorrak, barruan, estena oso gogorrak kanpoan, oraindik ere. Hasi aurretik justo esan dugu, maitasuna kateapurgaitza da. Gaur erakutsiko genuela zenbat maite ditugun, bai auzipetuak, bai gure eskubideak, eta zenbateko erabakitasunez geunden beraien alde borrokatzeko prest, eta erakutsiko genuela Euskal Herri osoari, eta mundu osoari, eta uste dugu horren lekukotasuna eman dugula. Hau brutala izan da, oraindik izaten ari da, jende pila bat dago inguruan, eta unkigarria. Ikusten da, aurreko herri arresietatik pixkanaka erresistentzia teknika berriak eta gero eta gehiago kostatzen dela txiloketa bakoitza. Nahita da, ez? Eta horrela jarraituko du, bide honek? Bai, nik uste dut hausnarketa konpartitua dela, desobedientzia eragingarria izateko elementu berriak sartu behar dituela, une oro. Aspaldi hausnartzen genuen, beraiek ere joango direlako moduak aldatzen. Lehenengo RRSekin beraiek ere gelditu ziren harrituta, baina ikusi da nola atxilotu zituzten hauek beraiek ere jakin aurretik, beraiek ere aldatzen doaz, eta orduan saiatu behar garela, irudimenez, erabakitasunez, borroka grinaz, aurrea hartzen. Eta gaur ere elementu berriak egon dira, Loiolan egon ziren bezala, Loiolok mantendu dira, beste elementu berri batzuk, eta hori da erreunketako bat, eta horretan uste dut jende guztia dagoela prest jarraitzeko. Eta orain desalojora etorrita, kontatu dezakezu zure desalojoa pixkat nola bizitu duzun, ze ikusi zuen inguruan, nola izan da? Kriston violentzia, ni egon nintzen Donostin, Iruñako Angoitik begira, Loiolan, eta beti dira bortitza, beti pasatzen duzu beldurra, baina gaur, uste dut komunikabideak ere harritu direla, torri dira oso bortitz, berdin zitzaien lekukoak, ez lekukoak, ukabilkadak, borrakadak buruan, nire kasuan, baina ondokoak, jendea ezin zuen agirten tiraka, zaurituak egon dira kanpoan gero, violentzia maila eta barruan ere sentsazio hori deskontrola kontrolatua, porque jarrera orokorra izan da, norbaitek esan di horrela jokatzeko, ez? Gaindituak sentitu gara, zentorretan. Eta kanpoan ze panorama aurkitu duzu ateratzen zuzenean? Atera naizenean, oso jende pila sok egoeran, zauritu pila bat, medikuak eta abokatuak gainezka, gainera hor zeuden ertzainak ere gainera oso oldarkor jendearekin, jendea ateratzen oso oldarkor, eta oso fuertea, eta bai hori, eta horrela jarraitu du, ni egon naizen tarte osoan, ez? Eta maitzen zuteko nola ikusi dituzu Aiala, Ibon eta Igarkien? Oso indartzu, oso eskertuak, aspaldi esaten genuen borroka hau, auzipetuen eta herritarron artean aldebikoa dela, beraien jarrerak elikatzen gaituela, gure jarrera beraiek elikatzen dituela, eta aste honetan ikusi da, ez? Beraiek eman duten indarra, eta beraiek esan da guk beraiek eman diegun indarra, ez? Eta simbiosi horrekin bukatuko dugu historia hauekin behingoz. Eskerrik asko zua.